Kaixo lagunok, gaur motorari egingo diogu gauza garrantzitsuenetariko gauza bat, dela olioa aldatu. Hemen barruan olioa dago eta olioa aldatuko diogu. Hemen ikusi aldo zuenez, hor dau atera behar dugun tornilloa. Orain hau kenduko dugu bazia egiteko eta hemendik jarriko diogu olio berria. Orain behin olioa dena joan dela, berriro jartzen dugu tapoia eta garbituko dugu. Orain olioa botako diogu eta gure kasuan hau da gure olioa, baina segun eta ze motor erabiltzen duzun, olioak aldatzen dute. 800 mililitro botako dituz.